www.radiogoccia.info. Udalak, zera, txantran gune urdina jartzea erabaki duela, auzoarekin kontatu gabe, auzoarekin hitz egin gabe, parte hartze prozesu bat sortu gabe, ez dauden arazo batzuk aipatzen, hau da, bat, txantrean aparkatzeko arazoak daudela, eta hori ez da egia. Errotxapean gune urdina jarri behar dutenez, muga efektu hori sortuko dela esaten du, Navarrasumak, eta hori ez dugu ikusten momentuz, ikusi beharko zen beranduago. Orain aparkatzeko arazo txiki batzuk daude batez ere gauean, baina gune urdina jarrita arazo horiek ez dira konponduko. Gainera ez dute kontutan hartzen edo ez dute aipatu nahi txantrea obratan dagoela. Beko zonalde osoa, hegoaldea horatan dago eta badakigu urrutik aurrera 400 plaza gehiago izanen direla aparkatzeko, horiek plan honetan ez dute sartu. Beraiek oso epe honean egin dute, zen ekainan planteiatu egin dute, ia mobilizatzeko momenturik ez dagoela, irailean martxan jartzeko. Baina ez dute kontutan hartu, hau txantrea dela, eta txantrea mugitu egiten dela, beti. Merkatariei eta tabernariei eskertu egin behar zaie egiten ari diren lana. Beraientzat hau oso larria da, guretzat larria izan daiteke, bizilagunentzat larria izan daiteke, baina beraientzat oso larria izan daiteke. Beraiek ordaindu behar dutena eta baldintzak oso gogorrak dira. Jendea ez da ona beste auzo batzuetatik erostera edo ez, hau auzoko merkataritza da. Eta neurri honek itotzen aldu askoz gehiago oraindik. Navarrasumarekin biltzen saiatu gara, baina ez dut ez da erantzun ere egin. Ona etorri ziren beraien azalpenak emateko, azalpenak ez ziren azalpenak eman, beraien argudioak bota zituzten, ia galderarik ez. Sozialistekin saiatu gara biltzen, lortu dugu, baina ia atrako bat balitz bezala, ez zuten erantzun, azkenean lortu genuen, baina beraien erantzuna izan da Navarrasumaren erantzun berdina. Gainera, beraiekin bildu ginenerako sinadura bilketa eginak eneukan, eta esan behar da, aste bat baino gutxiagotan, ia 4.400 sinadura bildu dugula, baina sozialistentzat hau ez da nahikoa. Zer dago honen atzean? Ba, txantran bertan, 7.600 da piko tarjeta sortu behar dutela. Bizilagunak eta merkatariek sortu behar ditugu, tarjeta guzti horiek. Eta aurre ikusten dena, kontuak ateratzen da, urtean, ia 500.000 € aterako dutela. Eta hori rotazioa kontutan hartu gabe, orduan ezin dute hori hor gutzi. Beraientzat oso gauza goxoa da eta ezin dute hori gutzi. Orduan berdin dio auzoak duen beharra, auzoan dagoen egoera. Hemen beraiek nahi dutena, pues beraien poltsikoa betetzea besterik ez. Eta hori, bai, auzoarekin hitz egin gabe. Bora txantrea! Bora!